Atzo jakin genuen, gaur, urriak 10, egingo dela gaztetxearen auziaren errekurtsoaren ebazpena, ez? Eta ebazpen hau aprobatzekotan gertatzen dena da auzia itxi zen momentuan bezala jarraitzen duela, ez? Hau da, auzia desalojo eskaera aprobatuta itxi zen eta berriz irekitzekotan desalojo eskaera aprobatuta jarraituko litzateke. Beraz, gaztetxearen eta espazioaren desalojo arriskua era batean erreala izango litzateke, ez? Eta hemendik aurrera ja hasiko garela erresistentzia prestatzen, luzatzen dugula deialdia jendeari erresistentziara batzeko, gure komunikabideetara adi egoteko, hurrengo egunetan deialdiak egon daitezkelako, eta baita ere jakinarazi hau ez dela Marabias gaztetxearen kontua ez dela kasu konkretu bat, baizik eta geroa baik hartu duen estrategia bat gaztetxe ororen kontra, ez? Bihar daukagu adibidez Lizarrako Sugarra gaztetxearen epaiketa, eta 31an izango dugu ere hemen Iruñan Ertxapearen gaztetxearen epaiketa. Beraz, guk ulertzen dugu espazio hauen defentsa erabat legitimatuta dagoela, errepresaren aurka eta errepresaren aurka defendatuko garela. Hasi ginen duela urte terdi edo, bai Iruñerri mailan ja dauden gaztetxeen loraldi eta gero, hainbat gara ja orain, koordinatzen, ez? Existitzen da koordinadora bat, eta saiatzen gara kontu bai autodefentsa kontuak eta bai lanildoak batzen eta norabide zuzen batean juten, ez? Eta hori, ziurren eski, hurrengo egunetan egongo diren deialdiak izango dira baita ere batuak. Atzo eman genuen, zabaldu genuen ja desalojo arriskuaren berria, ez? Eta ja momentura ja hasi ziren elkartasun keinua jasotzen Euskal Herri osotik, ez? Eta hori indar asko ematen digu, ja ikusi dira Bilbon kontzentra, pankartak ez dakit non, eta gu oso gutxu eta indartsu gaude represaliei aurre egiteko, beste behin.